Egunon, gaurkoa gure azken saioa denez, bota dizkizuegun galderentzako lortu dituzuen erantzun zenbait berrikusiko ditugu. Trafikoan gauza askok du eragin eta huskeriarik txikiena nahikoa izaten da inork nahi izaten ez duen istripuren bat gertatzeko. Istripuak sarritan, autoak eta trafikoaren bideak egoera kaskarrean egoteak eragiten ditu. Beste batzutan berriz, pertsonak guk geuok, izan ere, gure egoera fisikoa, adina, berezko izaera arduragabea, betiko presa edota beste 11 arrazoiengatik. Ez diogulako trafikoari beharrainako atentzioa eskaintzen. Trafiko istripuak autogidarien erantzunkizuna izaten direla esatea berriz, arinkeria hutsa litzateke. Oinezkook ere badugu zerikusirik istripuak ekiditerakoan. Trafikoaren antzokian guztio gara antzesle eta gehienok 3 paper izaten ditugu. Lehenik eta behin, zerbitzu publiko edota pribaturen erabiltzaile gara. Bigarren papera oso garrantzitsua da, oinezko ere bagarenez. Paper honetan oso ahulakarenez, kontu handiz eta erantzunkizunez jokatu behar dugu. Gainera, gainontzekoek trafiko arauei halako begirunerik ez izatea ere gogoan izan beharko dugu beti. Gidatzerakoan ere aktore lana egin behar. Hauxe da 3. papera. Nola bete genezake ganoraz? Gu geuk eskertzen dugun portaera erakutsiz, gainontzeko oinezko eta gidariekin. Ia gehienok egiten ditugun 3 paperok ondo betetzeko irizpide batzu argi edukitzea komeni da. Autobusean bidaiatzerakoan, ingurugiroa zaindu eta hiriak erosoago egiten laguntzen dugu. Lehen araua, autobusaren bila abiatu gabe eta espaloitik jaitsi gabe zain egotea da. Autobusak aparkatzeko behar duen lekua hartu arte itxaroten jakin behar dugu. Bestela, kolperen bat jasotzeko arriskuan izango gara. Beti presaka ibiltze hori ez da batere aholku ona. Kalean aparkatuta dagoen autobusaren aurretik kalea zeharkatzea bera ere arriskutsua da. Ikusmen eskasa egoten da eta ezusteko galantak jasan genitzake. Beti ere, autobusa ondo gelditu arte itxaron beharko dugu, igo naiz jaisteko. Eta azken gomendio bat, ateekin ere kontuz, bapatean zabal daitezke eta irekitzeko mekanismoak oreka galerazi diezaguke. Oreka aipatu dugunez, ez da autobusa ekilibrioak egiten ibiltzeko lekurik aproposena. Zutik joatea tokatuzkero, autobusak eskaintzen dizkikun heldulekuren bati ondo eutxita joatea komeni da. Azter dezagun orain, gure antzeslaneko 2. papera, oinezkoarena alegia. Trafikoaren alderditik ahulena geugarenez, arreta areagotu egin beharko dugu istripurik ez izatearren. Jakin badakigu, zebrabidetan autoek bide eman behar digutela. Kontuan izan beharrekoa da ordea, gidari zenbaitek ez dutela gukainako begirunerik, arduragabe gidatzen dutela edota presaren presaz, 5 axola zaiela inguruan nor dabilen. Horrexegatik, babesturiko pasabidean egon arren, bidea zeharkatu aurretik 2 aldetara begiratu beharko dugu, eta autorik badator gelditu arte itxaron. Irizpide bera erabiliko dugu semaforoek agintzen dituzten pasabidetan ere. Oinezkoentzat berdean ipini ez bada, ezkara zertan pasatzen hasiko, berehala jarriko dela jakinarren. Abiatu aurretik, semaforoa dirdir ikusten badugu, zeharkatzeko larri ibili beharko dugunez, hobe zain geratzea. Beti, markatutako pasabideak erabili behar dira, zebrabide zein semaforoez arauturikoak. Inoiz hauetakorik hurbil gertatu ez eta bidea seinaligabeko lekuren batetik zeharkatzea erabakitzen badugu, irizpide hauek kontuan izan beharko ditugu. Beharrean bagaude, inguruan dagoen norbaiti laguntza eskatu, eta zeharkatu aurretik, eskubi eta ezkerraldera ondo begiratu autorik ez datorrela ziurtatzeko. Oinezkoentzako beste ohar bat, batzuetan oso erosoa ez izan arren, beti espaloitik ibili behar da. Espaloirik badagoen tokian bidetik ibiltzea, istripuaren aldeko apostua egitea da. Eta espaloirik egonez eta bidetik ibili behar denean, beti ezkerraldetik, datozen autoak aurrez aurre ikusiz. Itzul gaitezen ordea espaloietara.
Kontu zibilezkero hoietxek baitira gehienetan seguruenak. Arreta handi zibili behar dugu garaje eta tailerretako irteeretan, ez baita erreza izaten espaloitik inor datorren ikustea. Gauza bera gertatzen da, aparkatu edo bigarren hilatan dauden autoartetik kalea zeharkatzera arriskatzen garenean. Gu geuk ere inoiz autoa hartu eta bidairik egiten dugu. Ibilalditxo motza egin arren, badakigu segurtasun gerrikoa beti ipini behar dugula, oso mesedegarri gertadakiguk eta. Gerrikoa bezain garrantzitsua da ordea, atentziorik ez galtzea eta beti bidean dagoen trafikoari begira egotea. Istripurik gabeko urte asko alferrik galtzen dira ustekaberik txikienean. Nekatuta edo loguraz bagaude, arreta errezago galgenezake. Neurri batean erreflexua gutxitu edota logura eragiten duten botikarik hartutakoan ez dugu autorik erabiliko. Denok argirakigu trafiko seinaleei jaramon egin behar zaiela agindutakoa zintzo betez. Autoan sartu eta irtetzerakoan ere kontu zibili behar dugu. Ateak irekitzerakoan, atzetik inorrez datorrela ziurtatu behar dugu. Ahaldela, espaloiko alderdiko ateetatik irtetzea komeni da, baina bideko alderditik irtetzea ezinbestekoa denean, autorik ez datorren ondo begiratu beharko dugu. Hauxe daba guztia. Trafikoan bakoitzak bere papera hartu behar duenean, etzaigu gaizki etorriko beti erne arduratsu eta besteekiko begirunez jokatzea. Geroz eta azkarrago dabilen gizarte honetan, atentzioa, ardura eta begirunea ez daude inoiz lekuz kanpo. Ez gu eta ez inguruko inor kaltetzeko ahalegin guztia egin behar dugu. Ziur gaude zuen eguneroko jardueran saiatuko zaretela helburu hori lortzen.